Goierri eskolak eskaintzen dituen zerbitzuak 5 taldeetan sailkatu ditzakegu. Lehenengoa neurrirako formazioa, enpresen eskakizunen arabera, gure ezagutza esparruak anitzak dira. Bigarrena zerbitzu teknikoak dira, 3 esparrutan batik bat, kalidade sistemen ezarrera eta mantenketan, soldadura prozeduren definizioan eta entsegu ez suntsikorren esparruan, batez ere ultrasoinu bidezkoan. Hirugarrena enplegu zerbitzua, lanbideko bulegoa izanik, orientazioa, formazio ibilbide proposamenak eta hautaketa prozeduretarako sarbidea eskaintzen ditugu. Laugarrena guneen alokairuena da, lanbilerak, seminarioak eta abar egiteko beharrezkoak diren baliabideak dituzten guneak ditugu. Hainbat enpresek beraien egoitzak gurean ezarri dituzte, zerbitzu orokorren erabiltzaile izanik, bilera gune eta aretoak, kafetegiak, erreprografia eta abar. 5. zerbitzu multzoa ikerketa eta garapenarena da. Mondragon Unibertsitatearen eskutik ezagutza aplikagarria lortzeko helburuarekin, hainbat enpresek beraien ikerketa guneak gurean ezarri dituzte. Guzti hauek kontutan harturik, zure laguntza behar dugu aurrera egiteko. Zure ustez zerbitzuekiko egiten ditugun hauetatik zer mantendu beharko genuke, zerbait egiteari utzi beharko genioke, zer berri egin dezakegu?